Bizkaiko aldun nagusiak 2013-urako aurrekontuen proiektua aurkeztu du. Jose Luis Bilbao kiragarri duenez doikuntzak egiteko aurrekontu bata. Izan ere, azken hamarkadan bizi izan dugun egoera zailena da. Aurrekontuak 5 lehentasun nagusi hauek izango ditu ardatz. Gizarte ekintza, enpleguaren sorrera, herri lanetako inbertsioa, proiektu estrategikoak amaitzeko eta egiten ari direnei jarraipena emateko, oinarrizko zerbitzu publikoei eustea eta zorroztasuna eta aurrekontuen egonkortasuna. Bizkaiko Foru Aldundiko 8 sailetan erabilgarri dagoen aurrekontua, langileen ondoriozko gastuak, zorra eta interesak kontuan hartu gabe, 1.040,7 milioi euro da, 2012 urtean baino, 10,3% gutxiago. Gizarte ekintza sailak, ekonomia sustatzeko sailak eta herri lan eta garraio sailak hartuko dute aurrekontuen zatirik handiena, erabilgarri dagoen kopuruaren 1,78%. Aldundiak 2013 urterako guztira kudeatu behar duen aurrekontua 6.568,4 milioi euro da, 2012 ekitaldian baino 4,3% gutxiago.